At Arizona State University, we're bringing world-class education from our globally acclaimed faculty to you. Ranked #1 in innovation for 10 consecutive years and #2 among public universities for employability. ASU isn't just ahead of the curve, it's creating new paths to success. Earn your degree from the nation's most innovative university. Online, that's a degree better. Explore more than 300 undergraduate, graduate, and certificate programs at asuonline.asu.edu. Zure lehen elkarrizketa dau? Bai, lehena, bai. Inoiz ez duzu elkarrizketarik eman, ez irratian, ez telebistan, ez beste podcast batean. Ez, nik dakidala, ez, behintzat. Nirekin da lehen aldia. Alaxe da bai. Asko sentitzen dut. Izea Urkiola dago nirekin gaur, podcastean. Eskerrik asko, Izea, tortzegatik. Eskerrik asko zuri gonbidatzeagatik. Telebistatik ezagutzen gara elkar. Alaxe da. Ezagutzen ez zaituenarentzat, nik neuk aurkeztuko zaitut nire ikuspuntutik, eta esango dut, zarela telebistan ezagutu dudan pertsonarik alaiena dudarik gabe, baina baita ere pertsona onenetakoa. Onena ez naiz ausartzen esatera beste batzuk ez mintzeko, baina onenetakoa bai. Beraz, eta berriro esango dut, telebistan lan eginda, nire lehenengo galdera da, nola lortzen duzu? Bueno, zakit den, nire buruari filtro asko jartzen dizkio dalako. Yeah. Edo, zoriontsu izateko autu egiten dudalako, ahaldu danean behintzat. Egia esan Happy Flowerra izatea oso onuragarria da orokorrean. Zeiritzen zait vibra oso ona helarazten diogula beste hoi. Baina, baditu ere bere argilunak, ez pentsa. Bueno, eskerrik asko konfirmatzegatik pertsona zarela eta argiak bezala ilunak ere badituzula. Halaxe da bai, halaxe da. Esan dudan bezala, telebistan ezagutu ginen, eta ordutik zu behintzat kargu askotan ikusi zaitut erredakzio lanak egiten, gidoilari lanak egiten, eta oraintxe bertan zuzendari ere, bai. Orduan, kuriositatetik, zenik oso rol gutxi egin ditut telebistan, denon onerako, baina nahi nizun galdetu kuriositatetik, zein da gehien gustatzen zaizuna, edo erosoen sentiarazten zaituna? Nik uste da jende askok esango lukela zuzendari postua dela erosoena, baina niretzako gidoilari postua da erosoena. Bai, ze niretzako sortzea eta idaztea naturalki datorkidan zerbait da. Betidanik kuriositatea piztu izan ditez, idaztea eta sortzea eta zerbaiten parte sentitzea, eta iruditzen zait nire potentzial guztia edo gehiena behintzat ustiatzen dudala gidoilari moduan. Askotan, zuzendari postuak sortarazen dizkit gidoilari lanak sortzen ez dizkidan duda batzuk. Bale. Bai. Adibidez? Adibidez, ea zuzendari edo lider hona naizen, ea besteen lana behar bezala estimatzen dudan, edo behar duten denbora eskaintzen diedan, ea ondo koordinatzen dudan, eta bai, nire buruarekiko duda askoz gehiago dauzka zuzendari moduan, gidoilari moduan izan baino. Ez guazen fantasia pixka bat egitera, azkenen biogara gidoilariak eta fantasia ere asko gustatzen zaigu. Orantxe bertan, munduko diru guztia izango bazenu eskura, edo bintzat diru kantitate arrazoizko bat. Nahiko zenuken telebista formatua egiteko, zer izango litzateke? Ondo pasatzeko zerbait. Eta kuriosoa da, zeizatez, aktualitateko programak asko gustatzen zaizkit, baina entretenimenduak beti deitu nau. Eta iruditzen zait, diru eukiko banu, entretenimenduko zerbait egingo nukela. Ez dakiz zehazki zer, baina lanean ondo pasatzea iruditzen zait sekulako privilegioa. Eta hori bermatzeko aukera eukiko banu, egingo nuke beti, bizitza osoan. Alderdi pertsonalera jo beharko banu, bakizu zein izango litzateken oraintxe bertan nire ametsa deituko diot, ze oso zinezkoa ikusten dut, horregatik da ametsa, kasu honetan, nahiz eta gero amets batzuk eskuarekin ukitzen ditugun. Baina oraintxe bertan nire ametsa litzateke EITB-ko Juani Medio izatea. Oso ideia hona iruditzen zait, Bai, ze uste dut oso gutxi baloratzen dela gizon horrek egiten duenarekin. Bai. Eta uste dut horrelako figura bat beharko genukela Euskal Telebistan. Bai. Hirugarren adina ondo esan da dagoen, barkatuko didate. Baina bai, hirugarren adinarekin
konektatzen dakien programa bat, eta beraiekin ondo pasatzen dakien programa bat. Bai, hori asko gustatuko litzaidake niri ere. Hori oso ondo legoke. Bai, egia da askotan hirugarren adinarekin dagoen konexioa da. Edo anekdotario moduan, edo atxaldeko programetan egiten diren testigantza txiki horietan, herrietan, edo kontxako bainulariak eta bar, edo bestela publiko bezala. Orduan, beharko genituzke, hirugarren adinekok, barkatu erenik gaizki esan badet, bezakit, zentroan jarrita, beraien buruz hitz egin, eta zeintzuk dira beraien nahiak, eta bai, gustatzen zaite deia. Ondo, horri alde berdinen gaude. Bai. Urrengo gaira pasata, ezagutu zaitugu pixka bat, eta hori izan baita ere asmoa. Baina orain datorrena ere hitz egitea zurekin, interesatzen zait, ze lehenengo aldiz kontatu zenidanean sekulako inpaktua eragin zidan, eta zuk esan dago esaldi batekin emango diot sarrera, eta eskietzait azten gainen nola esan zenidan. Oda, persona batek probabilitatez, edo aukera gehiago dituela behintzat, loteria irabazteko, bere bizitzan, hegazkin istripu bat izateko baino. Hala esan zenidan, ezta? Bai, hala esan dizu, bai. Estadistika zein zen... Ez dakiz zehazki zenbatekoa dan, aztu egin deia, dagoeneko, ez dakitut traumagatik izan zen, baina bai. Probabilitate asko handiagoa da loteria tokatzea, hegazkin istripu bat eukitzea baino. Eta niri tokatu zitzaidan, zorionez biziren nago, hemen nago, baina bai oso traumatikoa izan zen. Claro, traumatikoa esan duzu, bizirik zaudela esan duzu, orduan ondorioztatu dezakegu, etzen nuela loteria irabazi, ezta? Ez, bueno, oainikan falta zaidan zerbait da. Norbaitek, zenbakiak edo ezagutzen baitu, bidali lasai, loteria irabaztiko hastia badagoela oraindikan. Guazen hasierara eta guazen pixkanaka, baina noiz izan zen gertakari hau, nora zindoa zen, konta jazu hori? Iazko irailean izan zen, ez dakiz zehazki zein egunetan, baina... 2024ko irailean. 2024ko irailean. Oporretara gindoa zen, estatu batuetara, Floridara. Gu ere pixka frikia garelako, eta Orlandoko parkeetara gindoa zen oporretara. Eta hirugarren aldia zen bertara gindoa zela, eta egia esan Atlantikoa gurutzatzeak hasieran beldur handia ematen du, baina gero ohitu egiten zera, eta momentu baten hegazkinen zaudenean, etzera ere hegazkinen zaudelaren konstiente. Pelikulak ikusten hasi ginen, dena ongi, eta momentu batean, argia momentu batean junintzi zaigun, eta gero berriro piztu, eta jendea inguruan moskeatzen hasi zen. Eta hasi ginen ikusten inguruan, azafatak bazirela pixko bat urduri eta alde batetik bestera mugitzen. Mugimendua zegoen. Bai. Lantaldearen artean. Bai, disimulatzen saiatzen ziren arren, konturatu ginen. Eta gure pantailetan, hegazkin handietako pantailetan beti agertzen da, hegazkinan nondik doan, eta mapatxoa, eta beti jartzen du zein dan helmuga. Eta gure kasuan helmuga Orlandoko aireportua zen, eta momentu batean Freeport City jartzen zuen. Ez dakigu, jendeak ez dakin nun dago, nik ere enekien, baina Bahametako hiri txiki bat da, aireportua duena. Eta moskeatzen hasi ginen. Justo momentu horretan, Bahametara iristen ari ginen, gutxi gora bera, altura horretan. Eta, mundu guztia elkarri begira, Freeport City, zer raro, zer jartzen du hemen. Eta pantaila zaldatu genuen, altitudearen pantaila, eta kontuatu ginen, altituda jeiztena izala, hegazkinarena. Ostras! Bai. Oda, lehenengo informazioa pantaila bidez iritsi zen. Bai mapa, bai altitudearena. Bai. Egia da justo hori ikusi baino leno, karo, egia da, zarata bat entzun genuela, baina etzela bestelako ezer izan. Osea, gogoratzen dut momentuan izan zela, zer da hau, baina gero segituan pasazitzaigula. Azkenean, karo, momentuan bizitzen duzunean da oso intensua, eta gero gogoratzen saiatzen zarenean, azkenean zure traumak filtroa jartzen du, eta gauza batzuk ahaztu egin ditut. Ja. Baina, karo, jendea urduri jartzen hasi zen, eta azafatei informazioa eskatzen saiatzen, eta esaten ziguten gutxi barru kapitainak zehoze esango zigula, kapitainak pelotuak, zehoze esango zigula. Eta mundu guztia urduritzen hasi zen, eta momentu baten argia juntzen zaigun berriro, eta nabaitu genuen hegazkina apur bat jaisten zela. Orduan akojonatu egin. Akojonatu izugarri.
izugarri. Eta jendea ja urduritzen hasi zen, inguruan jendea errezatzen hasi zen, claro, Amerikara bidean, bakizu nolako da gauza. Bai, bueno, Amerikarrak eta ez Amerikarrak. Bai, halaxe. Eta bai, jende asko pixka bat negarra egiten hasten hasi zen, ni oso urduri jarri nintzen, eta instintiboki atera zitzaidan hegazkineko wifi apagatuko nula, familiakin hitz egiteko. bai, zesan nun, ez dakit, mendekan ateako naizen, baina ateako banaiz, idatzin nahi diet. Ordon, wifi apagatu nun, WhatsAppea sartu nintzen, eta familiako grupalen jarri nun, hau da hegazkinan kodigoa, hau da daukagun informazioa, egon online mesedez. Hoi da esan nun gauza bakarra. Eta hor, zarata bat aipatu duzu baitare, hasieran etzen idotena garrantziarik eman. Bai, Zertzen azkenean, ze motorra, ezkerreko motorra, ondatu zen. estanda egin zuen. Bai, eta horregatik eginen altituden jaisten. Izugarria, benetan, Nik gehien aztoratzen hauen datua da, lehenengo informazio hori nola jasotzen duzuen pantailatik, ez? Bai, Bapatean, Freeport Cityra goaz, Orlandora goazenean, altuera galtzen ari gara, zer ari da gertatzen hemen, ez? Incertidumbre hori, ostras. bai, okerrena da, pilotu ere, nik ulertzen dut bera urduri ez dagoelako ere, baina berak geroxiago eman zigun informazioak are urduriago jarri gintuela. Ze esan ziguten, motorrak estanda egin zuela, eta alaxe esan ziguten, dazkagu 15 minutu, erabakitzeko ametan egiten dugu crash landing bat da, dagonakin aldegunakin ingo dugu, ez dakigu lurren edo uretan amaituko dugu, eta aldeguna ingo dugu, edo bestela daukagun kombustibleakin eta beste motorrakin ez dakigula funtzionatuko dugun, saiatuko gera lurrerantz juten Floridara iristen. 15 minutu dazkagu erabaki hori hartzeko. Jo, ez 15 minutu, Nire bizitzako okerrenak, dudik gabe. Ni ia neharrez hasi nintzen, zortea izan nuen ebikotea momentu hortan super lasai jarri zela, osea, bere momentu zenean sartu zen guztiz, eta esan zuen, gertatu bardana gertatuko da, baina ni lasai joango naiz. Eta eskerrak zeingurun jendea ja neharrez hasita zeon, jendea bere familiai idazten, hau gertatzen nahi da, batek baino gehiago hilko gea, beste batzuk geroz eta gehiago errezatzen, eta bitako baten azafatak alde batetik bestea, korrika basatzen nahi ziala, batek azafata bat hartu zuen, eta mesedez, gertatzen ari da noragoaz. Eta azafatak itzekiela, jarri zuten martxan Madalena protokoloa. Madalena protokoloa. Bai. Madalena protokoloa da, jendea jaten eman urduri ez egoteko. Zen hori dauk? Ez, jarri genion. Ostra, izen polita da. Bai, ez da. Madalenak banatzen hasi zira, lasai, bueno, bera lasai erabakiko dugu. Ta, karo, jendeak zein zuen Madalenak lurrea bota, osea, eman informazioa eta ez Madalena puto bat, mesedez. Adibidez. Eta holako baten, hemen goizeko ordu batak zian, era nahiak WhatsAppea erantzun zuen, ezan, bere lehenengo bestea izan zen, ze hostia. Oso euskalduna. Eta, bera, urduri, nola ez, interneten sartu zen, eta hori trakeatzen hasi zen egaldia, eta hemen jartzeu Freeport Citya zoazela. Eta gure pantaia nointxo bertan ez da ezera agertzen. Yeah. Eta berak, ez hemen jartzen du, bai ez, Freeport Citya zoazela da, bueno, baitan crash landing bat ingo deu, ze ondo, Wow, mundu guztian eharrez, ez dakize. Momentu baten, egazkiniko argi guzti juntzian, eta wifi-a galdu genuen. Eta ni hor, benetan, osea, momentu baten sentitu nun, ostia hemen hilko naiz. Benetan sentitu nun, eta ez diot inori desio sentimendu ize, beldurra izugarria benetan, Osea, zure barrenean sentitzea, ostia, igual hemen hilko naiz, oso fuertea da. Eta onginen 3 minutu hola, argiri gabe, interneti gabe, ezer gabe, eta bapaten argi piztu zian, eta pantaia piztu zane bai. Eta pantaian Miami jartzen zuen. Eta, karo, nire anaiak ikusi zuen enula erantzuten, pixka paniko modun zeon, WhatsAppa berreskuratu nuneako,
zortzin bilan dezun euskan, normala da bezala. Bai, ez da gutxiagorako. Ez, esan genion, pantailan Miami agertzen zela, baina ez genekila ezer. Eta hortikan 5 minutua, atea zitzaigun pilotua, esan ez, uste zutela beste motorrakin aurre egingo genula, eta genekan gaixoiakin, ez dakit, ez dakin, kombustibleekin, lurrerantz joko genukela, baina hegazkinak etzekala almena Orlando iristeko, eta orduan justo marra zuzenean zeola Miami, eta ara jungo ginetekela. Eta esan genuen, bueno, ber, eta orduan, karo, hotxe dazkazu zure bizitzako 40 minutu, itxason gainetik, altura galtzen zoazela, jakiten lurrera iritsi naizula, baina ez dakizu iritsiko zean. Bai, nahi gogorren entzutea bintzat hori egiten zaitez, zure buruak bilatzen duen mezu hori, igual hemen hilko naiz. Orduan, nola kudeatzen du batek egoera hori, nola eramantzen nun? Nik oso gaizki. Ni enegon bate prest mezu hori jasotzeko, eta oso gaizki hartu ninduen, oso urduri jarri nintzen, benetan, osea, gorputzan ekan, atake bat emango balitu ez dela, oso urduri neon, eta nire inguruan ere, ikusi nun momentu hartan egia da, oso anitza dela, jendeak daukan erreakzioa. Ez azkenen, osea, oso kuriosoa zen ikusteko, ze nire aurreko emakume heldu bat zen, hori jakintzunen pastilla bat hartu zuen, Friends jarri zuen talo hartu zuen. Eta esan nun, diva. Osea, zu bezalako gehiago behar ditugu mundu hontan. Momentu gorretanek, ez dakit, komediak beti topatzen du bidea, Bai, beti topatzen du bidea. Ikusi genuen, eta esan nun, bueno, mira, emakumenek induna gehiokin barko genuke, baina garo, nik ezin nuen, osea, enekan... Rachelekin lo hartu du, eta... Efectivamente. Wow. Eta gero oso kurioso izan zen, ze hasi ginen hizkuntza ezberdinetan entzuten jendea errezatzen, batzuk elkartu intzian, en plan eskuk elkartu errezatzen, oso bizarroa izan zen, oso arraroa. Jendea, hori, WhatsAppetik familia ideika, despeditzen, azken finen. Eta oso gorra izan zen, Bai, osea, ni benetan ere bikote batik ez balitza, agian bihotzeko bat emango liake bertan, Osea, oso urduri negolako, oso urduri. Horra ipatu dezula, zu iritsi zinen puntu hortaraino, familia zagurtzea, igual ez WhatsAppetik edo telefonotik, baina bai mentalki behintzat. Nik uste dut, atzera junbarko nintzateke, baina uste dut momentun baten, idatzen diela bazpare asko maite zaituzten. Ja. Ta nire buruak enun etzun sinistu nahi, baina era berean banekin probabilidadea hortzeola. Orduan, bazpare, azken mezu bezala hor utzi nahi nun. Ez dakiz oroa denala ez, baina... Nintze zait, eta oso zaila da, leku hortan jartzea, baina... Wow, igual atxeden puntu bate, ez paniko horren erdian, atxeden puntu bate jo behintzat, agurtu inaiz, maite ditu dara esan diet. Bai, gainera gerora, gertatu izan zait, hau kontatu izan dudanean, jendek esatea, ostras, nik jasoko banu, mezu hoi, geho jakin da, ondo da hola, esaten sekulako panikoa goizeko ordu batean idazi dezakize, eta ostras, baina zuk urduri jarri zenitun, eta dezakize. Baina nik momentun, atea intzitzaidan, eta uste, jende askori ateako litzaiokela. Nahi guztu ez. Bai, ze oso instintibo bada, ze azkenen, osea, benetan probabilidadea hor da honen, hil naiteke, hemen hil nahi dezun, azken gauza da, zure familiai asko maite duzula esatea. Eta netzako hoi izan zen, osea, momentu hortan behar nuna, eta agian netzan behar zutena, ze bizitzako sustoik handien amanien. Bueno. Baina, egia esan, nahi pixkalda esaitu nindu jakitea behaiekin harremanetan neola, eta nean, esna zeola, eta mezu hoi nolabait iritsiko zitzaiela. Eta nola bukatu zen hau danaz, hegazkina iritsiko zen, puntu batera, nola iritsi izango da beste kontua, baina konta irazu nola izan zen. Oso kuriosoa da, eta nik uste sekula ez dudala inbesteko bizipoz kolektiboa sentitu, eta da, justo itxasoa gurutzatu, eta hegazkinen azpian lurra zion momentuan jendea ospatzen hasi zen. Ostra! Zera den crash landing bat iten badeu,
probabilidade gehiago dazkagu bizirik ateatzeko lurra egiten badeu, itxason egiten badeu. baino, claro. Egaldin arrunt baten lurra hartzen dugunean jendea txalok hasten denean bezala, Ba, imagina. lurra ikusi ordu hasi zen jendea txalok. Bai, garai bateko itxasontzitan bezala. Jendea, benetan, bibaka eta txaloka eta batek esantzun arte. Bueno, txoin, oendikan guk ez zeula lurra zapaldu. Eta hor Hori da. mundu guztia isildu gintzen. Bai, izugarra izan zen. Eta, motor batekin hortxe eginan, eta kasualidad, Miami sekurako aizia zeon, eta balantzaka iritsi ginen aireportuko pistara, eta gainera motorak bakarrik ez, kurpilek ere, ez zuten funtziona betziran atera, eta orduan, Pilak ez ziren atera. ez. Eta orduan, zaratakin iritsi ginen Miamira. Zarata horien nuke entzun nahi, nire bizitzan. Ez, eskerrak aurikularra jartzen nituen. Motorarekin nahikoa ez, Bai, eta lurra hartzerakoan gurpilak ez ziren atera, Gurpilak ez beraz, ziren atera. lurren kontra, baino Bai. kontra. Bai, kontra. Egia esan, pilotuak oso ondo intzun, eta momenturiko kerrena nahiko suabea izan zela esango genuke. Osea, oso azkar egin zen, baina nik uste berak ere, bezakit, velocidad jisten juntzan, edo, osea, momentu motz bezala gogoratzen dut momentu bai. Oso zatarra, baina oso motza. Vale. Eta, iritsi ginean, justo hegazkineko hegaletik atea ginen, jendea lurra muxukatzen hasi zen, eta hortxe ambulantziak eta bazpare, hortxe zeuden bai. Eta hegazkinetik jetxi eta ondorengoa dakat pixkat aztuta, izan zen, iritsi nintzen, eta jazta. Guatzen ez, WhatsAppatean, nola? Familia datzen nion, bizirik gaude, bai hemen gaude. Eta izan zela, gaudeko azken bezua. Ona. Bueno, gainera, ez dakit ez, guk igual pelikuletan edo teleseietan ikusi ditugu horrelakoak oso, gure iruditegia oso beteta dago, baina, gero lehen persona bizitzen duzunen horrelako zerbait, pelikulak motz geldituko dira, ezta? Jo, bai, izugarri, Azkenean, askotan esatezu, ez, pelikuletan dena da exageratua, dena empatizatzen dugu beti protagonistarekin, besteak dira, bueno, bida, gehiagizkoa da. Ostras, momentuan hori bizitzea oso gogorra da, Oso gogorra da, eta gainera hori, ikusten duzu mundu guztiak ezberdin kudeatzen duela. Eta denak daudela ondo. Kudeatzeko modu guztia daudela ondo. Ze azkenean, bizirauteko zure buruarekin egiten dituzu matematika hoi, eske inimar dezu, aldezu modun gainea. Bizea, eskerrik asko kontatzeagatik hau guztia. Eta nahi nizun galdetu, ze nik gogoratu izan nahi zurekin, hegazkin istripu batzuk gertatu dira, zurea gertatu zenetik, zoritxarrez, hilgarriagoak, gogoratzen naiz bat. Uste dut, Japonen edo Ego Korean naiz gogoratzen, barkatuko didate, baina hegazkin horrek lurra bai hartu zuen, baina lurra hartze horri jarraitu zion sekulako estandak. Eta jende asko hiltzen. Orduan, nik gogoratu izan nahi zurekin, orduan nahi nizun galdetu, horrelako irudiak ikusi dituzunean, berriro berbiziote duzun zure esperientzia, edo... Era batean bai, eta beste batean ez. Leno epatu dugu happy flowerismo honek bai, filtro bat jarri dit, eta probabilidade buruz hitzeiten hasi ginean, ikusi non, nola, usted, bizitzan behin gertatu bazaizu, olako istripu bat eukitzea, oso zaila dela berriro gertatzea. Bueno. Eta badaukala olako oso kuriosa da, zeda, zuri gertatu bazaizu, zure ingurukoei ere gertatzea oso zaila da. Hau da, nik nire inguruko guzti konbalidatu diet hegazkineko istripua. Kupo handia bete duzu. Hoi da. Gure izena, eskerrik asko denon izena. Bai, ezerratik. Eta... Orduan, momentuan ere bai, karo guk 10 egun pasan genituen, 11 egun, barkatu, oporretan, eta bueltakoan, haseran oporretan iritsi ginean, ni oso izutu da, momentu baten, uste mutia esan niola, barkuz bueltatzen bagea zen buz. Baina gero bueltan, kontuatu nintzen, probabilidadea oso txikia zala, eta oso nekatutan egon, eta esan non, bira, indezak edan honena da, hegazkina hartu, eta loin, eta alaxe inon. Vale. Eta orain, beldur gutxiago diot hegazkin bat hartzeari. Posta nahi. Bai. Pena da hori ez, gerora gertatu diren istripuekin
pixkat, osea, trauma hori berbizitzen jartzaizula apur bat, baina bestalde esatezu, ostra, eske nik ezin dut ezer egin, horren aurren. Eske ezin dut ezer egin. Orduan, biziz aurrera dijoa, eta alaxe goaz gure, bai? Nahi nizun galdetu baita ere, eta familia hitz egin dugunez. Mm. Pentsatzen dut berriro Euskal Herrira itzultzen zarenean eta elkartzen zaretenean, wow, inoiz baino potenteagoa izango zela, ez? Bai. Elkartze hori. Bai, oso polita izan zen. Bai. Gainera, bueno, oporretan ginenean ere bai, bideodei asko egin genituen. Ze, bueno, osasun mentala pixka kolokan zegoen, egia esan momentu hortan, ze, bai, holako esperientzia bat gertatuta gero oso zaila da zure burua oporretako Txipean. txipean jartzea, oso zaila. Ordon, bideodei asko egin genitun, eta ni pixkat momentu baten deskiziatu da neber, eskezinun loik egin, momentu batzutan esnatu iten nintzen oso larrituta bezala, eta kostatu zitzaidan buelta ematea, eta horri buelta ematen laguntzen horre ontzian nire familia bideo bidez, eta nire bikotean egon don. Eta ordon, besarkatu gineneako, ja prozesuei pasata ginen, ordon. Vale. Oso politia izan zen, baina era berean, igual gehiago lagundu nindun, behaiek bideodei ezin ziaten laguntza, geroko besarkada baino. Besarkada bat beti marabiosua da, baina bai, asko eskertzaiet, hori, bideodei bidez eman zioten lagun guztioi. Bukarara iritsi gara, aizea, eta azken bi galdera ditu zuretzat. Oso, da. Lehenengoa da, zer gelditzen zaizu egiteko? Bakit, telebistako proiektu asko baiez, bidaia asko ere seguru baiez. Bai. Baina, ontsi bertan, bat aukeratu beharko bazenu, ze aukeratuko zenuke? Zerren atzetik joango zinateke? Ideia zoro bat daukat, baina 13 urte nitunean hasi nintzen ideia batekin bueltaka buruan. Eta idazten hasi nintzen, eta ideia, nire ustez ideia on bat daukat nire etxeko kajoi baten, baina ez dakit nola amaitzen den. Orduan, nire proiektu dago bat, hori amaitzea edo eta liburu bat edo zerbait argitaratzea. Liburu bat. Bai. Vale. Bueno, beti izaten da, ez? Zuaitza, umea eta liburu. Hoi da, nire kasuan liburu bakarrik. Bueno, helburu polita da. Bai, bada. Helburu polita da. Ta azkenengo galdera, eta hau zuri pasako dizut lekukoa. Bai. Nahi diazu zerbait galdetu? Zenin, zanteko pelmada eman dizut hemen. Ez. Orduan orain zu galdetu nahi duzuna. Zerbait jakin nahi baduzu nitaz, edo... Bi galdera dazkat. Bi? Bueno, ziko dizut. Lehenengoa da, munduko edozein ekarri halko bazenu podcastera norri ekarriko zenuken. Munduko edozein? Bai. Begira, orantxe bertan, Maiatzak 2025ko Maiatzak 2 podcasta grabatzen ari garen momentu honetan, nola oso pozik ari naizen ikusten The Last of Us, eta jokuaren oso fana naizenez, esango dut Pedro Pascal. Erantzun oso ona, bigarren galderari intro emateko. Hortik doa, hildo berdinetik doa. Hortik doa. Vale. Bueno, dakizuenez, ez dakizuen, baina antxor da, nire inguruan The Last of Usen fanik handiena, eta serie ezagutu baino leheno, berak kontatu zidan argumentu guztia, egon batean lanean, eta umetxikoa bezala geratu nintzen berai begira, ze historia oso ondo kontatzeko, baina oso zalea da. Eta orduan, galdetu nahi nizun, The Last of Us benetakoa izango balitz, hau da, benetan gertatuko balitz. Ez dugu hori nahi, Ja, badakit, baina bueno, fantasia gara. Bai. Eta beraien backstoria ezagutuko ez bazenu, Bai? noren alde hongo zinen. Eli edo abi, da galdera? Hori da. Ni beti Elirekin. Bai. Agian ez nuke bere mendeku bidea jarraituko, baino beste era batera babestuko nuke edo sendatuko nuke. Neska hori, baina lehen jokotik nire personaia kutxunena da, Eli. Duen humoregatik, pikardiagatik, karismagatik, eta aprobetxatuko dut esateko baita ere, ja friki moduan, Bella Ramsey lan zoragarri egiten ari dela. Juego de Tronos ikusi duenak badaki oso casting ona dela, Eli izateko, eta gainera erortzen ari zaion gorroto maila hori, ez dut defendatzen, ez dut ulertzen, eta bati bat nazka handia ematen dit. Bati bat lehenengo demoraldian pertsonai horrek 14 urte dituelako. Eta jendearen argumentu nagusiena izaten ari da, Eli ez dela polita.
Hau da, 14 urteko neskatxa bat sexualizatzen ari zarete. Orduan, mesedez. Ez dagoat beste dezer esateko. Mesedez. Eta bela defendatuko dudala amaiera arte. Oso heli dugina eta ederra eskaini dudako. Orduan, frikismotik, hortxe, nere erantzuna. Oso ondo. Nik uste ere berdin ingo nukela, baina, entzun nahi nizun. Eskerrik asko galderengatik eta momentu friki hau sortzeagatik, asko eskertzen dizut. Nik ere eskertzen dizut, etorri zana, horrelako gertakari traumatiko bat berbizitzeko esfortzua egitea ere bai, nirekin hitz egiteko. Berriz esaten dut, hasieran esan dudana, telebistan ezagutu dudan pertsonarik onenetakoa eta alaiena zara, beraz, jarraitu dezagun bide hau egiten, eta espero dut bide honetan zu alboan izatea urte askoan, bale? Beti, eskerrik asko zuri. Eskerrik asko izea, ondo izan. Gerarte. Breaking news from the stadium tonight as an anonymous fan foot the bill for 55,000 hot dogs, bringing that sweet tubed meat to everyone in attendance. Free dogs! Yeah! 55,000 hot dogs? What does that even cost? While the identity of this Frankfurter philanthropist remains anonymous, their all-beefy generosity will go down in history. The new Mega Millions. More to win means more to give. How you spend it is up to you. Yeah! For game odds and details, visit SCEducationlottery.com.